oso era gordinean bizi izan dugu dana, oso batean erabaki asko behar izan ditugu, eta erabaki horietan beti jarri dugu, erdian jarri dugu pertsona, ez? Eta horren arabera ibili gara pentsatzen zer egiz, zer ez, batetik momentu batean osasun ikuspuntu batetik, baina gero gizartea arloari begira, ibili ginen begiratzen, ez? Eta zera batean susto batekin egin bagenuen ere, nik uste dut, ezustekoa pasata, ibili gara egunero pentsatuz, eta imaginatzen, ez? Bestelako egoera batean egongo baginen moduan, ez? Eta hori saiatu gara kudeatzen ahal izan dugun moduan, ez? Eta gero era pertsonalean, konpartitu behar izan dugu egoera hau gure era pertsonalean ere daukagun errealitatearekin, eta askotan kostatu egin zaigu ikaragarri kontziliazio kontuetan ere aritzea, baina hala moduz egin dugu, modu telematikoak ere lagundu digu asko, eta nik uste dut bide honean gaudela. Emakume bezala nik esan nuke, igual ez dakit daukadan sensazioa da, hori asko sufritu dugula, ez? Baina, erantzukizun handia daukasun momentuan, holako egoera batean sufritzea normala da, ez? Baina, izan dugu, ez dakit, ez? Batean edo erabakak hartzeko ahalmena izan dugu, eta nik uste dut burua hotz izan dugula erabakiak hartzeko.